Usaiak 12 ditu gaur, astelena da, asteragoaz egunak urtzezkigu lorgunekin. Maravillas Lamberto frankistek hildako Larragako neskarin izena jarri diote Iruñeko Lezkairu auzoan dagoen plaza bati. Etaren biktimek errelato berriak iragana zuritu nahi dutela salatu dute etaren biktima komentzeko Iruñan egindako ekitaldian. Nafarroako memorialen aurkako erasoak salatuko dituzte Foruzaingoan. Aldaketa babesteko barne gatazka konpontzea galdegin dute Alduguko parlamentari kritikoek. Nafarroako sindikatuek babesa adierazi diote Patxi Zamora kontuz elkarteko kideari eta bide batez Iberiari exigitu diote kaleratzea bertan bera uz dezan. Aurten pentsioek 0,28% igoera izan dutela salatu dute krisiaren aurkako adinekoek. Ezkabako ihesaldian presoek egin zuten ibilbidea aurkeztu dute GR 225. Elurra kentzeko 43 makina mobilizatuko dituzte gaur Nafarroan, iragarpenaren arabera elurkota 800 metrotan kokatuko da eta izotzaldiak izateko arriskuak jarraitzen du. Maravillas Lamberto frankistek hildako Larragako neskaren izena jarri diote Iruñeko Lezkairu auzoan dagoen plaza bati. Larunbatean egin zuten inaugurazio ekitaldia eta bertan izan zen bertze Joseba Siron alkateko. Maravillas Lamberto frankistek 14 urterekin hil zuten neskatuaren izena izango du Iruñan Lezkairu auzoan dagoen plaka batek. Hala gazte honi eta bere familiari omenaldia egin nahi izan dio udalak eta memoria historikoarekin duten konpromisoa berretsi. Larragan jaio zen Maravillas 1922an eta UGTko militantea zen aitaren ondoan egona izan zuen 1926an atxilotu zutenean. Nafarroako Unibertsitate Publikoko memoria historikoaren funts dokumentala jasotzen duenez, neskatua behin eta berriz bortxatu zuten eta ondoren hil egin zuten beraita bezala. Gauza horrela Maravillas Lamberto errepresio frankistak Nafarroan eragin zituen biktimen ordezkari dela nolabait esan du udalak eta horregatik espazio publiko bat eskaini nahi izan diote Iruñan. Pozik hartu du omenaldia Josefina Lamberto Maravillasen aizpak 82 urteko minaren ondoren errekonozimendu honek bihotzera bake pixka bat ekartzen diola esanez. Memoria historikoaren aldeko ekitaldi guztiak merezitakoak direla esan du alkateak, baina larunbatekoa agian berezien beharrezkoena eta sentituena dela kasuaren beraren gogortasunagatik. Izan ere, Maravillasen bekatu bakarra aita bakarrik utzi nahi ez izatea izan zela gogoratu du. Interbentzioen ondoren lore eskaintzea egin zuten Maravillas Lambertonen izena duen plakaren azpian. Poema bat errezitatu zuten eta Paz de Ziganda abesbatzak Fermin Valentziaren Maravillas abestu zuen. Plaza honekin emakumei eskainitako espazio publiko gehiago egongo dira Lezkairu auzoan. Izan ere, iaz 6 plazari jarri zieten garai ezberdinetako emakumeen izenak guztiek aintzindarien parkea osatzen dute. Etaren biktimek iragana zuritu nahi dutela salatu dute etaren biktimen omenez Iruñan egindako ekitaldian. 100 lagun baino gehiago hartu zuten parte atzo eguerdian Iruñan etaren biktima komentzeko egin zen ekitaldian. Han, errelato berria zohartarazi zuten antolatzaileek. Errelato berriak iragana zuritu nahi duela eta sufrimenduak berdindu eta horrek praktikan ardura guztiak kentzen diela. Baluarte plazan terrorismoaren biktimen monumentuaren aurrean egin zuten ekitaldia etarengatik alde egin behar izan zutenen eta gizateriaren aurkako euren krimenen biktima guztien memoriaren eguna dela eta 2015 urtean ezarri zuen egun hori Nafarroako parlamentuak adierazpen instituzional batean. Omenaldian lore eskaintza egin zuten, hainbat musika pieza interpretatu zituzten eta manifestu bat irakurri zuen Rafael Doria Libertad Ja taldeko kideak. Omenaldia Libertad Ja taldeak berak deitu zuen beste plataforma hauen laguntzarekin. Fundación Tomás Caballero, Sociedad Civil Navarra, Asociación por la Tolerancia, Doble 12, Recuperar Navarra, Vecinos de Paz eta sortu berri den etaren biktimen Nafarroako elkartea. Agintari ugari izan ziren omenaldian. Ana Oio, Nafarroako gobernuaren herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako sailburua, Álvaro Baraibar, bake eta elkarbizitzarako zuzendari nagusia, Carmen Alba, Espainiako gobernuaren ordezkaria Nafarroan, eta UPN geroa bai Podemos aldugu, PSN eta PPNko hainbat ordezkari.
izandako erasoak salatuko dituzte Foruzaingoan. Errenegako mendilerroko fosak elkarteak adierazi duenez, ez dute onartuko 100 hildakoei egindako erasoak zigorrik gabe geratzea. Erreniegako mendilerroaren eta Iberoko hobiaren memorialek azken asteetan jasandako erasoak salatuko ditu datorren astean Foruzaingoaren aurrean Erreniegako mendilerroko fosak elkarteak. Tropa frankistek hildako nafarren omenez egindako memorialak dira erasoak pairatu dituztenak. Erreniegako mendilerroko fosak elkarteak ohar baten bidez adierazi duenez, ez dute onartuko 100 hildakoei egindako eraso horiek zigorrik gabe geratzea. Memoriaren leku horietan hildakoei eta euren senidei egiten zaien aitorpena Nafarroako gizarteak haiekiko duten betebeharra dela gaineratu du. Politika kontuekin aurrera eginez, aldaketa babesteko barne gatazka konpontzea galdegin dute ahal duguko parlamentari kritikoek. Carlos Cousoren hizkerak eta hitz gogorrek agerian utzi dute beste behin ere Nafarroako ahal dugun dagoen arrakala handia. Ruben Velasco, Fanny Carrillo eta Laura Perezekin batera azalpenak emateko batzarra egin zuten larunbatean Iruñeko kondestableren jauregian. Gertatutakoa ez ezik alderdiaren hainbat trapuzarrera ateri ziren argitara. Militante haunitz bildu ziren eta egoera nola konpondu hori zuten kezka nagusia bildutakoek. Ezinbestekotzat jo zuten arazoa konpontzea 2019an UPN ez dadin gobernura itzuli. Berriz ere azaldu zuten parlamentuko bozeramailea parlamentariak babesteko aldatu zutela. Hainbat aferari egotzi diote gaur egunko krisi sakona. Eduardo Santos idazkari nagusiari alderdiaren erdia zokoratzea leporatu zion Cousok. Ez hori bakarrik, Perezen aldeko langileak bota izana parlamentariei haiek onartutako araudia inposatzea eta Laura Perezen aurkako prozesu inkisitoriala egitea. Santosek Perez bota nahi zuela salatu zuen, ondoren gainerako kideek beren lana defendatu zuten. Orain zein daude Laura Perez botako duten argitu arte gogorarazi zuten Perez izan zela Madrilen aldaketa defendatu zuena eta xedea aldaketa dela. Botako balute parlamentari aktari eusteko aukera aipatu zuten, baina horrek aldaketaren aldekoen gehiengo batzuk galtzea ekarriko luke. Perezek jarraituko balu zuzendaritza kanpoan ikusi zuen Cousok. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Nafarroako sindikatuek babesa adierazi diote Patxi Zamora kontuz elkarteko kideari eta bide batez Iberiari exijitu diote kaleratzea bertan bere uzteko. Nafarroako sindikatuek babesa adierazi diote Patxi Zamorari eta Iberiari kaleratzea bertan bera uztea exijitu diote. Zamora eta kontuz elkarteak ustelkeria salatzeko egindako lana goraipatu dute. Era berean aldaketa politikoa Nafarroan lortzeko ezinbesteko ekarpena egin dutela azpimarratu eta bere kaleratzearen arrazoiak horiek izan direla ziurtatu dute. Iberiari Zamora kaleratzeko erabakian atzera egiteko exijitu diote. ELA, LAB, Esteilas, ESK, CGT, Comisiones Obreras, IRU, N, SIPLA eta Solidari sindikatuek sinatu dute komunikatua. Eta zergatik gaude gaur hemen sindikatuok, langile baten aurrean gaudelako gaur. Patxi gauza asko da, baina besteak beste langilea. Langile konprometitua, azkenengo urteetan eman diren diru xahuketak, ustelkeriak eta zenbait kasutan hor egonda beti Patxi, baina nik uste dut gaur azpimarratu behar genituzken bi puntuak diela hori. Batez ere langilea delako eta beste batetik ere bere konpromiso politikoangatik aurkitzen garelako gaur hemen. Gure ustetan hemen pasadena da represalia politiko baten aurrean gaude, represalia bat motivazio politikoa daukana, eta lehen esan dudan bezala, represalia hori eman da, Patxik besteekin batera azkenengo urtetan eta azkenengo hamarkadetan izan duen jarduerengatik. Zer egin du Patxi? Ezinbestekoa den gauza demokrazia batean. Salatu diru xahuketak, salatu ustelkeriak eta salatu erkidego hontan dauden privilegioak. Hori da Patxik egin duen lana eta guk eskertzen dioguna. Patxiren ekarpena ezinbestekoa izan da ere Nafarroan beste garai berri bat irekitzeko, garaiak irekitzen dira borroka kalean ematen direnean eta halako ekarpenak ematen direnean, eta Patxiren ekarpenik gabe gauza batzuk ezin lirateke ulertu egungo Nafarro hontan.
Eta gure ustetan Patxiren ekarpen hori ezinbestekoa da demokrazia batean, eta demokrazia defendatzen dugunok, adierazpen askatasuna defendatu behar dugu, eta informatuta egoteko eskubidea ere bai. Eta azkenik esango nuke, hemen gaudela batez ere, Patxirien esku jartzeko, eta Patxiri ere elkartasuna adierazteko, bai. Egunon, agerraldi honen bidez, Patxi Zamora kontuseko bozeramailea eta El Bankete liburua egilea den langilea salatu nahi dugu. Bere kaleratzea erabat arbitrario eta justifikatu gabekoa izan da. Eta guk argi esan nahi dugu kasu hau ustelkeria kasu bat dela eta horretarako Guardia Zibila erabili dutela. Instituto publikoa den Guardia Zibila erabili da Patxi Zamora kaleratzeko eta hemen Nafarroan aktivismo egiten dutenen aurka jotzeko. Guretzat hau oso larria da eta agerraldi honen bidez Nafarroako sindikatu nagusi eta langileen eskubideen ordezkaria garenean hau oso gogor salatu nahi dugu. Kaleratze honekin oinarrizko eskubideak ere urratzen ari dira. Lan egiteko eskubidea eta informazioa eta adierazpen askatasun eskubideak ere urratzen ari dira. Demokrazia batean hau onartezina da. Eta guk sindikatuok garenean ez dugu onartuko. Beraz, agerraldi honen bidez, gure elkartasun osoa adierazi nahi diogu Patxi Zamorari eta kontuz eragileari. Zergatik beraien lana ezinbestekoa izan delako Nafarroan beste garai bat irekitzeko eta Nafarroan demokraziaren aukerak zabaltzeko izan dugun, azken urte hauetan, izan dugun erregimenaren aurrean. Beraz, argi eskatu nahi diogu Iberia enpresari atxera egin behar duela Patxi Zamoraren kaleratzean, readmititu behar dutela, ez dagolako inolako argudiorik bere kaleratzea justifikatzeko. Beraz, sindikatuetatik, gure elkartasuna adieraziz aparte, ere bat egingo dugu etorkizunean antolatzen baldin badira mobilizazioak, guk bat egingo ditugu mobilizazio hauekin. Hau oso larria da eta gizartea, langileria kalera atera behar da oinarrizko eskubideak defendatzera eta kasu honetan Patxi Zamorari gure erabateko elkartasuna adierazteko. Aurten pentsioak 0,28ko igoera izan dutela salatu dute krisiaren aurkako adinekoek. 0,25 baino ez dira handitu aurten pentsioak 2017an kontsumo prezio indizea 1,1 igo den bitartean. Esaterako, 700 euro kobratzen dituzten 56.110 pentsionista daude Nafarroan, 0,25ko igoerarekin 1,75 euro baino ez da igo haien pentsioa. Hori salatu dute krisiaren aurkako adinekoek. Gainera, pentsioen kutxaren kontrako jazarpena salatu dute, aurreikuspenek gastatuko dela iragartzen baitute. Adinekoek baina pentsio duinak izateko duten eskubidea ekarri dute gogora. Horregatik, eskari hauek egin dizkiote Espainiako gobernuari, gizarte segurantza onbideratu dezala, produktu kontsumo indizea berreskuratu dezala eta pentsio baxuenak hobetu ditzala. Hori guztia lortzeko neurria proposatu ditu krisiaren aurkako adinekoak taldeak. Prekarietatea ezabatzea, enpleguaren kalitatea hobetzea, lan erreforma bertan bere uztea eta sistemaren diru sarrerak handitzea. Ezkabako ihesaldian presoek egindako ibilbidea aurkeztu dute GR 425. GR 425 ibilbidea aurkeztu dute. Ezkaba proiektuaren barruan Ezkabako presondegitik ihes egin zutenen ibilbide bera egiteko proposamena da. Ihesaldiaren omenez egindako ipendiko ibilbidea dela nabarmendu du Ana Oio herritarrekiko eta erakundekiko kontseilariak. Maiatzaren 22an beteko dira 80 urte, 785 presoak ihes egin zutenetik presondegi hartatik. Gehienak 586ak ez zuten lortu helburua eta berehala atxilotu, torturatu
eta asko fusilatu egin zituzten. 225 izeneko ibilbideak 53 kilometro luze ditu eta 4 etapatan bereiztu dute. Lehenengoan Ezkaba menditik Olabera joatea da 14,5 kilometro eginda. Bigarren etapan Olabetik Seigotxera beste 13,5 kilometro eginda. Hirugarrenik Seigotxetik Sorogainerako bidea osatzea litzateke 15,4 kilometro eginda. Eta laugarren etapan Sorogainetik Urepelera iristea da helburua 9,8 kilometro eginez. Gainerako mendietako ibilbideek bezala informazio xaflak izanen dira ibilbidean barna. Bidearen ezaugarriak azaltzez gainera Ezkaban gertatutako ere gogoraratuko dute. Ezkaba proiektuaren barruan ekimen berri bat ere iragarri dute. Erkidegoen arteko sarea sortu berri dute eta lehenengo topaketak Iruñan eginen dituzte martxoaren 15 eta 16an, baina horretaz gain beste 4 lan hildo ere baditu Ezkaba proiektuak. Lehenik eta behin Ezkabatik ihes egindakoen arrastoak bilatzen jarraituko dute desobiratze lanak egiteko asmotan, Arantzadi elkartearen laguntzaz jada iaz abiatutako bidean. Memoria elkarteekin bat garatutako egitasmoa dela azaldu du Baraibarrek. Guztira, 33 gorpuzkin topatu dituzte herri desberdinetan lurperatuak ez zeudenak. Bigarrenik ihes egin zutenek segitutako bidea markatutako GR ibilbidea. Hirugarrenik, botilen hilerrian gazteentzako nazioarteko lan eremua mugatuko dute, 151 presoen arrastoak gordetzen dituen kanposantuan. Udan dagoeneko izan zen ikasle talde bat. Eta azkenik, laugarrenik, presoen inguruko emakumeen elkartasun sareek izandako indarra gogoan, liburu bat kaleratu du Nafarroako gobernuak, Amaia Kobatzen ikerketa ardatz hartuta, sareak ehotzen izenekoa. Eta temperatura hotzekin jarraituko dugu. Elurra kentzeko 53 makina mobilizatuko dituzte gaur Nafarroan. Iragarpenaren arabera, elurkota 800 metrotan kokatuko da eta izotza egiteko arriskuak jarraitzen du. Nafarroako gobernuak jakinarazi duenez elurra kentzeko 53 makina bidaltzekoak dira errepidetara, eguraldi iragarpenaren arabera elurkota 800 metroren bueltan kokatuko baita. Espainiako Meteorologia Agentziak iragarri duenez, igande honetan 1500 metrotan geratu da elurkota, baina gaur hotz fronte berri bat sartuko da elurkota jaitsita. Gauzak horrela, euri prezipitazioak gutxituko badira ere, izotzaldiak egoteko arriskuak handia izaten jarraituko du. Nafarroako errepidetan gidatzerakoan zuhurtzia zaritzeko gomendatu du Nafarroako gobernuak, iparraldeko errepideetan bereziki. Gainera, egunez eta lehen mailako errepide saretik gidatzeko eskatu du eta errepideen egoeraz informatzeko irubebikoitza.carreteras.navarra.es webgunera edo 844-42-3500 telefonora jotzea. Otsaiak 12 gaur astelena goazen egunak utzizkeur albisten errepasoa egitera titularrekin. Maravillas Lamberto frankistek hildako Larragako neskaren izena jarri diote Iruñeko Lezkairu auzoan dagoen plaza bati. Etaren biktimek errelato berriak iragana zuritu nahi dutela salatu dute etaren biktima komentzeko Iruñan egindako ekitaldian. Nafarroako memorialen aurkako erasoak salatuko dituzte Foruzaingoan. Aldaketa babesteko barne gatazka konpontzea galdegin dute Alduguko parlamentari kritikoek. Nafarroako sindikatuek babesa adierazi diote Patxi Zamora kontuz elkarteko kideari eta bide batez Iberiari exigitu diote kaleratzea bertan bera uz dezan. Aurten pentsioek 0,28ko igoera izan dutela salatu dute krisiaren aurkako adinekoek. Ezkabako ihesaldian presoek egin zuten ibilbidea aurkeztu dute GR 225. Elurra kentzeko 53 makina mobilizatuko dituzte gaur Nafarroan, iragarpenaren arabera elurkota 800 metrotan kokatuko da eta izotzaldiak izateko arriskuak jarraitzen du. Eta bertzerik ez hauxe izan da dena, mi esker zuen arretagatik eta astelen
errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.